Antxon kanpaina bat abiatu dute. Bai? Dute? Bai, dute. Esango zut gero non, igual, gero esango zut non. Bueno, kontu da, benetan. Net, badakizu nor da net? Net? Net da barraskilo bat. Net da barraskilo bat. Badakizu okera nahi eski. Net da barraskilo ezkertiarra. Badakizu, nor dan? Nik horrela politika nazioartekoa eta ez, baina gauzaok beti dakizit. Bale, Nueva Zelandan dau. Entzun, Zelanda berrian dau, karakol bat ezkertiarra dana. Hori da. Orduen, berak dana itzen dau ezkerragaz. Antza, oskola, kiribiltzen zaio ezkerrera bezala. Bai, eta erreproduzitzeko organuek ezkerrien dakoz. Karga. Claro, dorduen, dator bat eskubikue, dorduen, dorduen, kanpaina dau benetan. Datu daukat, barkatu, 40.000-tik barraskilo bat omen da ezkerrera kargatzen duena. Borain, gabonak datoz, eta zuetako asko ibiliko zarete barraskiluek batzen, orduen zuek ikusi, ezkertiarra edo ez. Eta ezkertiarra bada mesedez, nedi lagunduko diogu. Benetan, mesedez. Mesedez. Haupa, ned, animo, eutxi. Datoz laguna lehiakidak. Zeren nakizu zuzten? Abara, Garmele, eraitza libre Irene da ziorta. Hori da egizidezki. Txalo, noski. Eta nedi ere txalo zabarra da. Bai. Besteak hori irratian nire funtzio delako horrelako pitokeriak kontatzea. Eba, oso ondo. Bai. Ikusi dut albiste zientifiko batzuetan. Bueno, irakurtzen aurrekoen Twitterren. Eta, Naroa Karmele, garrantzitsua da. Frekuentzia berdinean egotea. Oso. Zuek bat zaudete, buruz eta animoz. Bai, miluzen, bueno, gure veteranoak dira. 7. saioa, Naroa eta Karmele entzat. Akats edo baina bat. Naroa, baina? Ez gara pasatzen sokatiratik. Hori da, atxe gaude, atrapata. Igual, hasi behar dugu beste kanpaina bat. Naroa eta Karmele noiz bai pasadik ezen sokatiratik, ez da? Baina gian ez da arazoa bez, Karmele, edo bai? Bueno, a ver, diru pixka... Planteatu nahi duzu, ja, igual, ikuspegi ez da? Igual, egotea da gauza garrantzitsua. Oso ondo, esperientzia eta hori baino. Ondo. Bal, hori ere nahi dugu, ez da? Hori ere nahiko genuke, ondo. Bueno, esaten gabiltz, Naroa besteak beste, lagun bat aukazuela kanpuen eta bera ikusteko izango litzateke. Dirutxu hori, lortzen bada. Eraren batera edo bestera, joango zarete, bizitatzera, udane, txilera. Dirubarik ez. Dirubarik ez. Dirubarik oso zaila izango da. Ondo, bale. Borduen, txilera espaguzen, ze plan egingo dugu, gertuagotik? Ando baina, jongo beha. Ondo, oso polita dago, azken aldean. Ondo, Naroa eta Karmele, ongi etorri, gurera, eta animo, eta sorte egon. Humore hona ez dute galdu, oso garrantzitsua hori, Horena bizitzan gauzatzen da, diru pizka bat ere, hori da, baina. Eraitz eta lide Gabon. Gabon. Hauek humore hona, eta, bueno, aldi berean, bitik bi final jokatu, eta 600 euro pilatu ditugu. Hola, Zertarako, Bizkor? Bidaia. Bidaiatzeko. 300 eurorekin. Bale, nora, joko dugu? Ando baino urruti xogo behintze bai. Ados. A ber, 300 eurorekin? Igual. Bai. Nora zuez, 300 eurorekin? Bueno, Salamankara, Oportora. Hori da. Sevillara. Hori da. Edo Gabiri Lazkaon geratu eta beste... Eta ya está, beste ez dut. Mundua ezaguten hasi gara dago sorterritik bertatik, Landatara? Hoi da. Bitu, ni azte burua nuen landatara. 300 eurogaz. Gero nire egiten zaipizka luzean azte burua... Nerioz. Akzio gutxi eta... Bueno, bagoitza bere plana ditu. Kontua, kurrikuluma ere repasatu baitugu. Eraitzek magisteritza ikasi, lidek, kazetaritza. Zaletasuna idagokien ez, Eraitz? Ni dantzaia. Ados, besterik ez. Ez, a ber, momentu zola eta haundinetako hau izango nuke. Bale. Beste gauza batzun arten, baino. Emanaldi asko. Emanaldik baino, ensaio guai, eta... Asteroko errutina hori nola baita, ezta? Bai. Ondo? Eta girona. Oida, importana. Izena nola du taldeak? Lurra. Lurra? Bai. Ondo, oinak ondo lurrean dituztela, penala behar duta. Lidezu berriz? Nei kirola asko gustatzen zait, korrika eta ibiltzen naiz, eta bai. Eta asfaltoa, mendia, zer duzu maite? Mendin bainola pixkat ibiltzen naiz eta guztua. Mendi lasterkaria, bale. Eta lasterketa azaina hundirik eta egina? Bueno, azaina hundik ez, baino bai, ibiltzen naizola pixkat eta guain dela gutxi triatloi bat ere inu. Hola motza, Oso xumea, oso xumea. Baina gutxienez, 3 kirol egin zen ditu, motza izanagatik ere. Eta bizikleta, igual, hor pixka... Hortxe daukagu zertan hobetu, bale. Hobetzekotan. Errepide sare oso na daukaztu edan inguruan.
hortarako, eta Miluzeko errepidean aurrera nolari garen, bikain. Oida. Segi hortan, animo bikote eta zorte hon. Mendian ibilita ikusi, karakolak edo bada ibiltzen. Hori bai, Irene eta Ziortza mendizalieti ebe bai. Ibiltzen zarete mendian, bat abesti egaz, edo zer? Bai, azte burro juten gara. Ondo. Irene zer ikasten? Nina bilik esten fisio. Nondi zatoz? Tudelatik. Eta... Ez, Txaron, ikasi tuteran fisio. Bai. Zu? Ez ni Durangokoena. Hori. Ondo. Eta zaletasunen artean esan dugu, mendira, kirolapur bat... Bai. Bidaiatu be bai. Kirola bidaiatu dana. Ondo, Ziortza, zu? Nondi zatoz? Ni Durandokit. Eta zer ikasten? Erizaintza. Eta zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Eta Miluze animatu zarete? Bai, torri gabizok. Zelan izan da, kontu, Ikusi ginen zan Durangoko batzuk eta esan dut bai. Vale, ez gara gutxiago izan, ezta? Durangar hauek, zer moduzko ibidea osatu zuten? Zer? Saio asko egin zituzen hemen, diru pila batzi edo. Usien lehenengo. Eta horregatik izan zen inspirazio iturri. Hau, elemizioan galera, gobetuko dugu marka, ezta? Irene eta Ziortza, eta dirutxue lortu ezkero? Pentsatu duzu be? Zer egin? Bai, nahi gajun Pirineoetara, pixo batera. Ondo? Menditik da. Plan... Zerto? Merke xamarra da? Zer? Merke xamarra dela plana, dio. Bai, baina bierdogo. Gero egia, furgoneta oso garesti bat erosi nahi izatera, hori ere badela. Karabana bat edola. Ondo. Bai. Ba, Irene eta Ziortza, ongi etorri eta sorte hono, non? Eskerrik asko. Karabana bat? Bueno, bigarren eskukoa edo. Erne, Gaur Miluzen, jokoan, 29.000 eta 50 euro. Zuek ondo? Ondo? Bai. Seguru? Bai. Ia, zuek ondo? Bai. Bueno, Elgoi Barko lagunak eta bambu dantzataldekoak eta... Ondo bidean, behitzat. Ba, Durangarrek, erabaki dezatela, zertan hasi nahi duzue? Fotokumeak, triboren berbak, ikusi makusi. Fotokumeak. Zuentzat fotokumeak. Bai. Naroa eta Karmelentzat? Triboren berbak, ikusi makusi. Ikusi makusi. Ondo? Eta triboren berbak, eraitz eta lidentzat. Ados. Naroa da Karmele. Humore gileak eta jarri zaitugu? Bai. Vale? Ana Goitia esaterako? Entzun da. Ba, entzun da eta ondo ikusita orain. Erne, bere aldaerak hemen. Abanatxu? Ana Goitia, Ana Beitia, Anana, Banana, Ana Gizona, Ana Amona, Anakonda eta Katana. Animo, Debora, Naroa. Banana. Bost. Ana Gizona. Bost. Ana Beitia. Bi. Ana Goitia. Bat. Katana. Katana zazpi. Ana Amona. 6. Anana. 3. Anakonda. Zazpi. Banana. 4. Ana Gizona. Bost. Ana Beitia. 2. Ana Goitia. Bat. Eta Katana. 8. Eta... Anak? Asmatuta, puntu! Anak! Batari landarezale, eraitz lide? Bai, pixkat. Ni ez. Zuk mendizen ikusa dituzun zuaik? Bai, nahiko. Zapaldu egiten ditu. Lorek usaindu. Loriek usaindu, ondo. Badakozu, landararen bat etxean? Etxean gurun landarak asko eta lorak ebai. Zederrak. Gero zaintzea lana, baino bestela bai. Gabiria bere hortan da lorategia handi bat. Bai, izan dike. Da benetan, oso leku ederra. Ba, eraitz eta lite, zuaitz eta zuaiskak, tribanen berbetan. Ba, tortaula. Eraitz denpora. Pinua. Izaia. Pinua. Horrea. Pinua. Lerra. Ipurua. Aulkia. Pinua. Lerra. Ipurua. Horrea. Astigarra. Sasiama. Pinua. Lerra. Ipurua. Horrea. Astigarra. Azkarra. Ereinotza. Aukia. Pinua. Lerra. Ipurua. Horrea. Astigarra. Azkarra. Ereinotza. Aukia. Pinua. Lerra. Ipurua. Horrea. Astigarra. Azkarra. Ereinotza. Erramoa. Untza. Sasiama. Pinua. Lerra. Ipurua. Horrea. Astigarra. Azkarra. Ereinotza. Erramoa. Untza.
Aukia. Pinua. Lerra. Ipurua. Korrea. Astigarra. Aztarra. Ereñotza. Erramoa. Untza. Xira. Ondo! Oso ondo! Xira da, bai! Ondo! Kain, bostekin, 50 puntu. Oso ondo! Irene Ziorta, galderak zentzu handirik ez du, baina mendia ala hondartza. Mendia. Bai? Bueno, Pirineoak eta ipatu dituzuenez, mendira, joera ala uste nuen, baina hondartzara ingo dugu, txirritatxok, enuen nik ikusten taula gainean surfean eta, baina surfa izango du izketa gai. Omenaldi bat Euskal Herriko surfan. Erne, hemen txaitzak eta oinak, gozen. Mundakako ezker. Olatua. Munduan dela. Kaskarra. Donibane Loizunen sortzen. Da. Erraldoia den. Belarra. Barinatzen edo. Zurriolan. Zarautzen bai. Kaskarra. Euskal Herrian etzaigu. Eguzkia. Olatuetan. Barra. Ja! Foto hartu bai. Bai, bueno. Kusi egingo dugu? Ia bertsuak zer dakarren. Bueno, lambona. Berroi puntu, irentzatzea zuentzat. Berroi puntu, txalo bat. Bai. Hemen, Aixa, naro bat agarmela dira. Asi. Finalera bidean. Bueno, pixkanak. Bidea, porque... Imintzio batzuk orain, eroitz eta lide bestaldean. Hartu lekuak ba, bizkor. Eta denbora. Belarra, Kusi ondo, Zer da hori? Osine. Bai, eta? Osinekin pikau. Bai, erre, ondo. Telebista. zinea, zinen palomitak jan. Eta? Eta zinen palomitak jaten erointzezkio. Oso. Bai. Bien artean, bai? Etan da, logurea, nekauta... Gauen. Zer da? Logurea... Arrausiten. Hauta balkaitea, bata bestei kontagia hau india hauta balkaitea. Zer da? Zurrunka. Hori da. Zurrunka. Elkarrekin lotan zabiltzate. Bai, eta? Bat zurrunkaitin eta bestek ezin dola hartu. Oso ondo. Zurrunka. Ondo. A ber, gauza bat da guk nahi izatea, bueno, estereotipoak apurtu eta bat. Horre ikusten zen emakume bat lo da gizona holan. Ez da sinesgarria? Ez da existitzen. 60 puntu batzuek! Zer? Egongo da, baten bat egongo. Holan ez. Zurrunka egiten duen emakumerik egongo. Bai, holan egongo da. Ah, bai, hori da. Musika klasikoa, ez? Bitu, gizonana mutilena da gauze bat. Batera itzen du nilo. Ja, bueno. Mutilek zari, Dena nahi duguta. Aia da. Eraiz lide, zuek zurrunkak eta? Momentuz ez, edo bintzat ez ziat esan. Inez, baino entzuteko gaizki. Bai, radarra oso trompeta hotxea zaurran. Ia ba, hartu lekua mesedez, Irene eta Ziortza bestaldean. Ze txarra da, benetan. Txarra. Imintzioak onak. Debora. Ondo? Jan, baskaldu. Mai baten. Platerra jan. Plater handi baten jan. Hau, Platerra asko, janari asko. Ez. Orman plater bat. Erloju bat. Zer da? Ordutegi bat. Eguzkitan. Ondartzan jan. Ondartzan freskagarri bat hartu. Surfa egin, igeriketa. Windsurf. Zer da hori? Olatuak hartu. Surfa egiten. Olatuak hartu. Ondo? Belarriko tapoia kendu. Bai, nor ari da hortan? Medikoak erizaina kendu belarriko tapoia. Eta? Lora, arbol bat landatu. Zuaitza... Zer, landatu zer? Zuaitza landatu. Lorea bat. Tomatea! Hartu lekue! Tomatea landatu. Bai. Ez ezen txazion tapoiek entzien. Jo, baita izegula gertatu hori. Mira, ez? Zorionez? Zorionez? Bai, noski. Bai,
Zu ziortza ari zara erizaintza ikasten? Bai. Akaso tokatuko zaigu hortan, jardutea? Tokatuko jata. Ba, bueno. Bueno, ondo, bat kendute beste bizekaz, berrogeina puntu, patzu, Gara liberazio moduko bat, ezta? Bai, pasada bat. Dutzetik urten da, ez datzu pegaten. Tink. Ez. Bordun garbi. Baina zer den, batetik kexatu zurrunken gatik eta bestetik tapoiak kendu gine. Dena nahi dugu! Eta posible, hau. Iren ziortar. Naroa Carmelo bestaldea. Aprobetxatu tapoiak. Eta lo lasai egin. Kenduta agot, orduen. Hirugarren erronda demora. Bai? Hortza garbitu. Ezepilua, hortzak... Zerekin? Zerekin, hortzako pastakin. Ez. Irene? Lababuan, arraska... Zer gara? Ini, gauzak. Gauzak? Botekina? Komuneko balda bat irekizezu. Bigarna? Katalejua. Izarrak ikusi. Prismatikoak, pirateen zera... Ez. Beste bada. Kamara bat, lupa, teleskopioa. Hori da, eta? Izarrak ikusi, planetak, zerua ikusi. Zehazki? Egun sentia, eklipsea ikusi. Hori bai, hirugarrena? Belaunetik heldu... Zapateru... Hor. Zaldi gainean. Zaldia eta jokeia, eta zapatia. Zer? Zaldia Perratzeuna. Bai, perratu, bai, ondo. Teleskopio. Hartu lekuet. Hortza garbitu zotzarekin. Zotzarekin? Bai, palile bat behar genuen. Hori da. Da teleskopioarekin eklipsea begiratu, baina denporaz kanpo. Bide batez, hortzak zotzarekin garbitu nahi dituzu eta bai, baina... Zagadarik ez, ez. Bat, ondo zabiltze, ez? Aholku honak emoten, Hogeina puntu, hau batzuet. Zara eta Carmele, eroglifikoak. Ata joka, lehenengo hause zuena, denpora. Talde horrek irabazi du aurten. Milioia, Euroliga. Eurokopa. Zein da, bai, Gertu, izen bat dauka aktore horren? Euromilioia, Eurobira, Eurochampions. Euroren ikurra, Paco Sagartzaso aktorea, Paco, eta gero alderantziz kopa. Europako kopa. Ai. Ez dagoa da. Europako kopa, Eurokopa esan dugu. Paco, falta? Paco. Bigarrena, zuek, denpora. Jarriko te dituzte. A ber, ondartza alderantziz, ez. Isla, Ura. Irla. Ez? Irla. Ez? Orokorra. A ber, lanak, anak... Udara. Jarriko dituzte, Udara, bananak, laburrau. Zer? Arunak. Udara ez, laburrau. Uda, izpiloan alderantziz irakurtzen dugu. Adu eta lanak, elebarik anak, aduanak. Nahiko zorrotz, aduanak. Punturik ez da pasata. Eraitz eta lide. Eroglio badabil ja katuarekin. Marrami hauka? Maltzur, ez da? Bai, barre maltzurra. Barreka badabil. Eraitz lide. Ia sarratzen duzuen apur bet. Hori. Lehenenkoa denpora. Ados altzaude. Era bat. Hala? Bai. Ikusten dugu daukagula bidean, antxe, bata badator, eta bat hori era doa, era bat. Era bat? Ondo. Bizkorre. Era bat. Bigarrena, denpora. Pasatu mesedez. Kokoak, kola... Ko bada erantzuna esatik. Sei koko da. Ze ikusten da? Kokoan atzean, koiaran. Koiarak. Bai. Koko erdiz osatutako hilara bat. Ko, hilara. Oso ondo? Puntuak ere alaxea datoz hilaran. Egun, ondo. Oso ondo. Iren eta ziortza, zer? Jeroglifikoek? Naiz oie? Naiz oie asmatu? Bai, eta? Eski. Lehenengoa, denpora. Berandu iritsi zen. Iasi? Hauntza... Ardia.
Ez, goiku ezer? Musuk. Musua zelakue, umiena. Ume musu. Musukat. Nola esaten dugu hori, eroglifikoetan? Umeen izkeran musua, pa. Pa, hartaldea, partaldea, ele hori eta i ordezkatzen ditugu partaidea. Bueno, bigarrena? Iren ziortza bigarrena, denpora. Gauean sentitzen dut... Otsikara. Ez. Hasi irakurtzen? Bai? Izu... Katu... Ia? Ikaratura. Ikaraturik. Ez? Irakurri? Kasua. Sua, baina sua berezia da, bestak beste zorroren maskararekin agertzen dena emetik aurrera eroglifikoetan. Erne, Ese hori zeta bihurtuko zaigu. Dena bihurtzen du zeta honek. Eski? Izua. Izututa Irene eta ziortza ere. Punturik ez, markagailura. Publiko animatzea aldera, ia komodin bat edo. Publikoaren komodina, ez dago alakorik, baina... Ea, eskuak zer dakarren? Jarriku! Zuek prest? Publikoaren komodina laguntzeko, bai ez da? Ondo, ono, erabili nahi duzenean. Naroa da Karmele, lehenbiziko eskua, festan dantzarik egiten ez duena. Nor da irudian agertzen den aktorea. Bette Davis, Ginger Rogers, Ava Gardner, edo Maureen O'Hara. Maureen O'Hara. Hauskera ondo. Nor da? Ava Gardner. Ez. Ginger Rogers. Oh, yeah. Ba, dantzaria zan, nik umetan esko ikustu zaten, Muma Martinagaz. Fred Astaire da Ginger Rogers, dorduen 10 klasiko, Hollywood klasikoko pelikulek. Bokala? Bokala, bai, noski. Aurrera, Naroa Karmele entzun. Cesando. Toxina da zara. Nazi, utxunean onda goen. Falta den hitza? Ereserkia. Aukeri, eta publikoaren komodina. Koloreztatzeko. Bokala? Naroa Karmele? Hirugarren errondara. Euskal Herriko ze hiriburutan dago monumentu hau? Baionan, Gasteizen, Iruñean, Bilbon. Gasteiz. Erregotea? Bilbo. Baiona. Iruñean dago. Iruñean. Bokalik ez? Naiz edut publikora. Nola du izena? Entzun dugu musika taldeak. Mirua, Mikosis, Malko, Marra. Mikosis. Oso ondo. Zure txalo bateko alizo dau? Urrie. Hilara baten beste. Bokala? Nire superboterea hori da. Bai, bai. Ze bikote? Festan dantzarik egiten ez duena? Azken errandara bestela, Bai. Guazen ba. Venga, bitxien? Ze urtetan egintzen lehen BBK Live jaialdia. 2006an, 2010an, 14an, 20an. 6. Ondo. Bokala? Ono. Festan dantzarik egiten ez duena. Komoina jokoan. Ya está. Publikoaren komoina zuzu behar. Zuma aukeran, oire bai. Bueno, hasi, eta... Bere ametsa horma gogor bilakatzea da. Publikoak zer dio? Bai, ados. Komoina! Ederto! Eraiz eta Lile, bigarren eskua zegunetik abiatuta, egungo aurren goraberak.
batez beste zenbat aldiz, kliskatzen ditugu begiak egunean. Benetan? 5.000, 15.000, 50.000, 1.000. 50. Irene, ziortza? 1.000. Bai? 15. Ondo. 1000 luze ikusten bat ere ez, Kliskaldi bat bere ere. Bokala? A. Eraitz, Lide? Gasteiza, iritsi da, Bilbora, iritsi da, Barkatu zer? iritsi da, Durangora, iritsi da. Nora iritsi da. Hernani, Gernika, Sakana eta Falla. Sakana. Sakana. Bilbora, iritsi da, Sakana, iritsi da. Ondo. Eta gero Durangora baina, errebota ez da iritsi. Bokala? E. Eta aurrera. Ze osagai ez dugu aurkituko odolean? Plaketak, leukozitoak, elektrodoak, eritrozitoak. Elektrodoak. Eskerrak? Bai, ez da. Jende elektrikoa eta bada baina. Bokala? I. Eta aurrera? Bai. Venga, besti bat. Behiago goratzen duzuen, zenbat garren korrikako abestia den klika. 17, 18, 21, 22. 21? Oso ondo. Bokala? Eta azken erronda? Eraitz, Lide, azken edo saiatu? Saiatu. Bai. Osea, azkena. Markau. Saiatu etena, Ze aktorek gorpuztu zuen Koldo Goenkale telesailean? Patxi Santamaria, Niko Lizega, Inigo Larrinaga, Jose Ramon Soroiz. Koldo dintzen, ez dakit. Jose Ramon Soroiz. Patxi Santa Maria. Inigo Larrinaga. Apa, Inigo? Jatorra? Bai. Bai. Bokala? Bale. U. Ez dute behar, bokalik. Eta esan? Etxea jostailuz beteta eta aspertuta beti. Ondo! Komodina. Mesedegatik goztatzen zuzenien. Hor botoi betakot. Dana usaiatzen eta... Eskulanak. Bai, eta nahi gogoratu bitu. Eta hau nahi duzuni... Hemen. Bai. Txalone, publikoaren komodina, mesedez? Bai. Nahi jolan, gauza bizekitzen eta ezin dut. Ondo! Zerrik asko! Eta naiz ni... Zerrik asko. Ezin da iratu uste zuzenean da. Nola ba, hori da, mi luze... Orain, bueno, dena dela. Irene da ziortza, alakoak direnean, puntuan. Hirugarren eskua, Murphyren legea ote. Ez mesedez. Ze koloretako arropa darama, txakur patruliako Marshallek. Gorria, berdea, urdina, horia. No? Gorria. Ondo. Bokala? A. Eta horrela entzun. Zeta-betako kide izan zen Diana Ross, Blondie, Atomic Kitten, The Ronettes edo The Supremes. The Ronettes. Blondie. The Supremes. Ondo. Bokala? Ze, saiatu? Ez da? Ez. Irene ziortza. Zein da eguzki sistematik gertuen dagoen izarra? Pegasus, VY-koa Canis Majoris, Orion edo Proxima Centauri. Proxima Centauri. Proxima. Osondo? Eta hor, exoplanetak eta ikusten dabiltz. A ber... Espadien enizitzen. Esko izan txart. Ba oso gertu da, bai oso urruti dau. Horreitzik ezin da estralurtarrek etorri. Ezin esku da, indistantzian dizek eitzik. Ez egalak moztu nire fantasietan, mesedez. Bokala? Da zientifikoki, Irizen direnean ikusiko duzu. Bokala, Irene ziortza?
I. Zein izkoa da? Eta askatzea posible alda. Irene Ziorta, aurrera bestela, Aurrera? Bai? Bai, aurrera. Segundo bat. Entzun! Ze musikariren abestia entzun dugu hor, zatitxo bat. Xabi Solano, Kerobia, Kelzazpi, Txuma Murugarren. Txuma Murugarren. Txuma. No Txuma. Xabi Solano. Ondo. Bueno. Bokala? Zer dato horremen? Hirugarrena? Ia? A ber. Euritakoa etxean uztean, euria barra egitea. Bai, Hirugarrena? Hau patzuek! Hirugarren komodina! Banaro eta Karmele erakustaldia! Hiru komodinak zegoentzat eta 310 euro hau patzuek, 350 ekaitzeretan gidek, Irene Ziortzen da 350 puntu. Zein da zuzena? Basakulako sarearekin. Bai. Banaro eta Karmele, zeuek hasita, lehenengo errondan, logoan, kolore gorria daukaten markak dira. Coca-Cola, Pinterest, Marvel, Nintendo, Vodafone, Facebook, Netflix, NASA, American Express, Adobe, Prime Video. Netflix. Coca-Cola. Logo txuri gorria, bai. Pinterest. Vodafone. Marvel. Nintendo. Txuri gorriak orain arteko guztiak. Zu bai, no? Esatezu. Adobe. Azkena. NASA. Osondo! 150 puntu. Gabiri Lazkaora, osondo. Eraitz eta lide, bigarren erronda. Japoniako hiriak dira. Osaka, Yoshinaga, Yokohama, Hiroshima, Kyoto, Sapporo, Shigatsu, Fukuoka, Incheon, Saitama, Kumamoto. Gogoz geratu zara? Guztola, gozatzen, bai. Barrutik, isilik eta. Eraitz eta lide? Kyoto. Anosona protokoloa eta. Kyoto? Irene Ziortza? Hiroshima. No? Osaka. Yokohama. Tokioren atzetik populatuena? Irene Ziortza? Shigatsu. Japonieraz apirila esan nahi du horrek. Naro, Karmele? Komodina. Komodina, izan ziteken ez da? Fukuoka. Oamizkerraren batxatan gertatzen da. Batxata en Fukuoka, oso bolita. Bai, Bai ba? Yoshinaga. Hau da, Shin-chan telesaileko Midori pertsonaiaren abizena. Naro eta Karmele? Komodina. Eta orain, 60 puntu daude. Planto egiteko aukera, komodina erabilita beste erantzun zuzen bat beharko zenukete be bai. Planto. Oida, beste erantzun zuzen bat. Segizkero amaierara eta beste bat. Planto. 60 puntu zuenak. Incheon Hegokoreako hiria Germán Leguzan pon. Eta 3. erronda, Irene Ziortza. Nafarroa garaiko mendiak dira. La Pasarra, 3. maila, Soldoko gaina, Aketegi, Gaztanbidea, Airuitz, Astobizkar, Beriain, Saioa, Arangoiti, Iga. Saioa. Bastanen. Beriain. Saganan. Soldoko gaina. Lapurdin, nago. Irene Ziortza. 3. maila. Eski. Arangoiti. Leireko mendilerroan. Irene Ziortza. La Pasarra.
Belagoan. Ayuitz. Amotako mendilerran dago. Irene ziortza zeu bakarrik? Asto bizkar. Ondo? Planto egiteko aukera, baina puntuak, ezta? Venga, beste erantzun bi. Bat ez da zuzena. Iga. Ondo? Eta? Eta ketegi. Aiztor mendilerran dago. Eta markagailuak onela geratu dira. 370 puntu, Naroak eta Karmelek eraitz lide 570, Irenek eta Ziortzak. Irene Ziortza, lastima. Durangotik indarrez eteta etorri gara baina, hauxe lehenbiziko izango da azkena. Bueno, eta antza badirudi Durangarren madarikazioa dela edo lehenbizikoan alde egitea. Gustora aritu zarete dena den? Bai, oso gustora. Eta hemenik aurrera mesedez, madarikazio hori hausteagatik Eta badere. hori Durangotik. Datozela Durangarra. Eskerrik asko bikote. Zaharrak berrin iluzen. 3 lortuta eta. Naroa Karmele, nagusi? Txukun. Ze egin ditugu, indar guztiak agortu? Ez. Eta hendiat zego. Finaleako berditugu. Asi, konzentratzen ja. Bai. Bien bitartean, eraiz lide. Hemen gara berriz? Bai. Sokatiraren atarian, pozik eta baikor eta... Bai. Poderoso. Bai. Indartxu. Kontuz, gerra psikologikoa ere. Hemen indartxu ni ere, bai, kontuz. Bitaleak prest? Bai. Ba, Naroa Karmele zuek erantzuten denak, hartu lekua, eta guazen sokatirara. Denbora, zein izan zen Disneyren lehen film luzea? Paso. Edurne zuri. Eta zein zen Gabriel Chanel diseinatzailearen izengoitia? Chanel. Coco Chanel. Nola du izena mihilu zen bertsoak osatu behar direneko probak? Potokumeak. Ze kiroletan nabarmentzen da Elena Barrenetxea Durangarra? Txirrindularitzan. Zesta puntan. Eta zein euskal hiriburutan dago Paneko kalea? Paso. Baionan dago. Zenbat A daude Kalabaza hitzean? 4. 4 daude. Zein herrialdetako hiriburua da Porto Novo? Italia. Beningoa. Zer dira apal eta xume hitzak haien artean? Sinonimoak. Sinonimoa dira. Zein telesail ari zara ikusten Michael Scott pertsonaia agertzen bada? The Office. Mesedez. Zein urtarotan ospatzen dituzte Gabonak Argentinan? Udan. Zenbat izki ditu txirrindularia hitzak? 8. 14 ditu. Nork zuzendu zuen Tasio filma? Paso. Montxo Armendarizek. Ze izen dute Twin Melody osatzen duten bi aiztek? Aitana eta Paula. Ondo. Zenbat dezimetro dira 500 metro? 50. 5.000. Zein futbol talderen zelaia da Karla Lekuona? Osasuna. Oiartzun. Atzo ostirala bazen, ze egun izango da, etzi. Igandia. Astelena, atzo zen ostirala, Mexikon dagoen zein artistaren museoari esaten zaio etxe urdina. Frida Kahlo. Zenbat metro ditu 8.000ko mendirik basuenak? 8.000. Eta 27. Zein erligiotako buruzagia da errabinoa? Paso. Judaismokoa. Zein udalerritan jaio zen Sara Kozar aktorea? Donostin. Ordizian. Nola idazten da 75 zenbaki erromatarrez? L-ixa 5. L-ixa, V. Zenbat minutu dira, 360 segundo? 6! Eraiz eta lide! Bueno, saio bikaina eginda. Moduz? Ondo. Finalerako ezin zelkatu. Sara Kozarrek bihotzean gilenik, Bigo hierritar eta ordiziarra bera. Uste Donosti bizidala eta ordu da konfusioa. Eta Eraitz eta lideri esango diogu agur, txalo batzukin, da gero txaranga bat sartuko. Naroa eta Karmelen finalerako. Oh, eski! Bueno, Maria Txiak prestatu, Venga, hau Eraiz lider, eskerrik asko! Karmel eta Naroa, finalean dira! Zazpigarrenean, Kostata. Zazpi tiraldi gogor behar izan ditugu, finalera sailkatzeko. Honek esan nahi du, bueno, pozik egoteko moduan zaretela batetik. Bai. Eta
Etxeraia, esku gutxik, patrika gutxik ditugula ez garela joango. Ez. Hortik aurrera, dirua irabazetik irabazera aldea dago. Gehienez, erne, Adi? jokoan gaur, 29.000 eta 50 euro. Bai, erizko. Finalean, zelitzen dugu, baina publikoaren gogoina ezin da erabili. Baina txalo zaparra dauzuena, haupa, Elgoi Barko lagunak, Bambuko dantzariak eta beste. Etxakuei, gurekin bat egiteko deialdi egin, zegoen zain egoten gara eta momentu honetan danok konektatzen gara. Izango zinatekezu miluzeko artelan bat, Bezker. Abstraktoen txokoan eta bar. Bueno, realista, eskultura, bai, ondo. Bilutxik eta hori? Bale. Karmele eta Naroa, bitu beste bi eskultura. Bitu ze artelan dakusten hemen. Zakua irabazi eta herrian eskultura gana, plazan. Merezi bai. Bazarete, artezalieketan, artelan zaliek? Ni gutxi. Bueno, jokorako artelanak erabiliko ditugu, baina purtsuen lekuek eta bebai, Adi, Karmele Naroa sorte honon, sortu ziren herrialde berean daude ikusgai. Hori da, galdera, artelan batzuk gero, beste herrialde batzutan ikusgai daudelako. Sortu ziren herrialde berean daude ikusgai, denpora. Azken afaria, bai edo ez? Bai. Da Vinciren noski, gau izartxua, Van Goghena. Bai, jartzea, Da Vinciren Mona Lisa. Ez da. Rodanen pentsalaria. Pentsador. Velázquezen Meninak. Karrozera herrialdea, bai. Jan Panek, Arnold Finiren senarremazteak. Idea iken. Bakizu? Botticelliren Venusen jaiotza. Daliren memoriaren iraunkortasuna. Venus, Miloskoa. Sortzailea ezaguna da. Samotrasteako garaipena. Ez ezaguna haude. Eta Clinton, musua. Ezaguneria. Egiaztatu egingo dugu. Zeiakat. Oi, bomba. Egin aldaketak. A ver. Pentsalaria zein da, ze 4 da. El pensador, ¿no? Nola. Hola, fíjate. Meninak bai. Porque Madrid, no? Nola itea? Pentsalaria, Meninak, baina eski igual hain ezaguna da, que beste herrialde bat. Bale. Gosten adatza gutxi. Ai, bale, hostak, bezain ez jartzen. Zeiakat? Osea, bat ondo dota ez da azke. Zen alda bet. Ez da balda bet. Ama, ez ez da. Gabizartxua zein da mango nahi. Bai, ai. Bueno, es que ya no. Sin da, ¿no? Denpora? Madre mía. Karmeleta Naroa. Begiratu zerrendari, bi obra zarrenak zeintzuk diren jakin nahi dugu denpora. A ver, que joza hain izazkit. Denbora, Vale, igual, pues, ez dakit. Eso azul. Nik ez dakit. Un segundo. Azken afaria. Ai. Sartu. Ai, falla. Hacemos. Desastre, baina, vamos. Sentsazio berriak dira. Es que gai hauek. Meninak zer? Meninak Madrid. Ondo Naro, eskerrak. Velázquezek sortuteko Meninak, baiezko eremuan, bai? Pradoko museoan, ikusgai bai, Madrilen. Da Vinci esan dugu azken afaria. Baiezko eremuan. Italian sortua, noski, eta Milanen, Santa Maria delle Grazie basilikan ikusgai dagoena. Mona Lisa non dau? Louvren. Orduen ez ezko eremuan, zuzena da? Italian sortu baitzen, eta Frantzian dago. Venus Miloskoa.
ezezko eremuan. Grezian sortua eta Louvren ikusgai. Zederra, Arnolfini senarre mazteak. Ezezko eremuan. Zoragarria. Belgikan, margotu zen Brujasen zehazki eta National Gallery Ingalaterran. Dago ikusgai. Erosianik kuaderno bat. Uste nuen kuadroa. Jode, mi luzeta, ondo. Replika, eroste dut ez, noski, replikak hori. Bai, honena kuadernu da, menina nabe, bai, bitu. Pentsalaria. Carmele nola pentsatzen du? Ezki galdera batzuk. Ezezko eremuan, zuzena da? Bai ba. Rodanen lana, Rodan museoan dago. Eta baiezko amerren dituen Venusen jaiotza eta musua ere, atorrian bertan ikusgai direlako, gau izartxua, memoriaren iraunkortasuna eta samotraziako garaipena ezezko. Naro eta Carmele 250 euro. Zer egingo dugu? 250 eurorekin? Ondo baina, joan, esan dugu. Hori da? Porque... Eta gastatu arte etxera ezitzuli. Ondo, 1000 euro? Irabazita kontuak aldatzen dira, Piskat. Urrezko galdera. Bi erantzun zuzen behar ditugu, 1000 euro eskuratzeko. 2 obra zaharrenak dira. Berosen jiotu zebaran dezaketi. Azken afaria. Jesucristo bai, zerra? Kristoren adina, pentsa. Azken afaria, bai? Menuz! Menuz milazko zaborrazteko gara izan behar zituen. Naroa da, Carmele. Baina penari bat ere, 250 irabazi ditugu. Dirua irabazten hasi gara dako batean. Eutxi horri bera, zego dizuela. Eta zuek eskerrik asko, txego diaten bestalde horretan zopozitu, Mileke?